Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan saio osoa albaitaritzaren inguruan eginen dugu. Horretarako lehenbiziko atalean albaitaritzako gerentea den Julen Uharterekin egonen gara. Ondotik jarraian, orain dela berri gutxi jubilatu den Jose Etxezurieta haundiarekin egonen gara. Eta azkenik saioari amaiera emateko albaikideren atalean Oier Usandizaga izango dugu gurea. Esan bezala, hementxe gaude, Lizondon, albaitaritzako egoitza edo dendan, eta gurekin Julen Uharte dugu, bera bertako gerentea. Eta, Julen, halaxe da, ez? Zuentzat garrantzitsua izan du da beti Elizondoko denda edo gune hau. Baina, jendeari pixko bat kokatuko dugu jendea, azkenean zuek albaitaritza hor duzue, albaikidere hor dago, badituzue izen desberdinak, enpresa desberdinak, baina azkenean danak bat osatzen duzu, ez? Halaxe da, ez Julen? Bai, kaixo, pixka laburpen txiki bat ingo izut, beti kontatzen zut historio bera, baina pixka berriz situatzeko, momentu honetan gara lau enpresa, ez? Beti jendeak ezagutu diguna da albaitaritza, baina alde batetik albaikide, albaiteroen enpresa, zerbitzu enpresa, beste batetik albaitaritza, gure betiko izena, eta momentu honetan saiatzen garena saltzen sektoreko produktuak, botika ezik eta adibidez genetikare orain dela gutxi atera dugu, eta gero hirugarrena izango zen sendagai, botika saltzen duguna, majorista eta minorista, eta azkenekoa albaitaritza genetics, esan duten bezala, orain dela 2 urte, egin ginen enpresa bat zentratua bakarrik genetikan eta mundu honetan. Orduan, pixka situatzeko hori izango ziren gure lau enpresak, eta esan dugun bezala, hemen Elizondon hasi ziren, Pello eta konpainia, orain dela 40 urte, eta hori. Eta hemen zaudete hemen jarraitzen duzue, Pello eta konpainia horiek begiratuko balut orain, ez? Albaitaritza zertara iritsi den, oraino iritsi zareten, aurra ongo ziren, ez? Beraiek sortu zuten horri jarraipena ematea eta sektorean irautea gauza den bezala lan handia egin duzue eta baloratzeko modukoa, ez? Guk ez dugu, guk esatea gaizki ongo zen, ez? Baina, esaten dugun bezala, askotan aipatzen dugun bezala, Pello izan zen pixkate idean buru sortu zenean, eta orain dela urte batzuk utzi zigun, egia esateko ideia gehienak, ideia asko berak zituen eta berak eraman zituen aurrera edo planteatu zituen, eta gero besteak ere, azkenean denen artean egiten dira gauzak, eta besteen artean ere, gauz berriren bat saiatu gara egiten, eta momentuz nahiko konten. Garai hartan albaitaritzan sorrera edo Elizondo izan zen, ez? Hemen denda txiki batekin edo egoitza txiki batekin hasi zen gauza, eta gero pixua nola zabaldu da, nun zaudete momentuan? Hori, bere momentuan hemen hasi zen, gainera hasi zen albaitero zerbitzu bezala bakarrik, eta gero denda jarri ziren, botikan asuntoakin, gauz gehiokin. Orain komentatu dudan bezala, parte bat baino gehiago dauka enpresak, eta momentu honetan gure fuertea, guk lan gehien egiten duguna, bai zerbitzuan, bai salmentan, bai hori, da Euskal Herri osoan, ez? Eta gero, hori, genetikan asuntoakin, estatu mailan, Jose Etxezurietak, mantxo prestatuzun sare bat,
eta bueno, bai, esan edo, estatu maila guztian daukagu ia leku guztietan distribuidore bat, eta bueno, gero produktu esklusiboekin bai lantzen da pixkatola orokorrean, eta bueno, pixkatoi da gure struktura. Bai, zuen egoitza gunea garrantzitsuena edo zentrala esaten du Irurtzunen zaudetela zuek, ez? Bai, momentu honetan bai, zentrala duguan, eta bueno, hortik saiatzen ara pixkat dena kudeatzen. Bai, sektore asko aldatu da, ez? Azken 40 urte hauetan izugarri aldatu da, eta batipat gehien aldatu dena behar bada da genetika mundua, ez? Hor, aipatuzun Jose Etxezuri eta crack bat dugu, genetika arloan, ez? Eta, bueno, esan behar dugu, bera ez, orain dela ja 10 bat egun edo jubilatu dela, eta azkenean lan handia egin duen gizona, ez? Albaitaritzaren barruan, ez? Bai, bueno, crack bat dela ez dugu esango, zertaz igual aitzen nahi da eta igual sobera izango da, ez? Baina, ez, bueno, bai, egia esateko, bueno, beste salmenta normalaz aparte eta zerbitzuaz aparte, bueno, bai, bere momentuan aposto bat egin zuten, bera hasi zenean 1986an, eta, bueno, apostu potentea, kriston lan eginda, 1000 bidai alde batera, bestera, momentu batzutan gauzako behatatzen ziren, beste batzutan makurrago, baina, bai, asko evoluzionatu du mundu horrek, eta, bueno, azkenean ni ez naiz teknikoa, baina pixkate gainetik ikusi dutena, adibidez, azpimarratu behar bali manuke bere gauzetako bat, izango zen adibidez, bere momentuan hazi sexatuangatik egin zuen apostu bat, eta, bueno, apostu arraroa bere momentuan, jende asko kritikatzen zuena, eta mantxo ikusi da, gaur egun jende guztia, bueno, edo azkenean genetika mundua horra joan dela, ez? Orduan, bueno, hori da. Genetika lor horretan, Jose azken aldean bakarrik ez da egon, ez? Azken urte hauetan ere, pixko bat bidea joan da irekitzen ere, berak azkenean jubilazioa hurbil zuen, baina albaitaritza genetik jarraitzen zuen, eta jarraitzen du hor beste talde bateak, ez? Hori da, guain dela 4 urte, adibidez, bueno, ja bizkate bere jubilazioa ikusten zen momentuan, bueno, apostu bat egin genuen, eta bueno, bere ordez egongo den Miren Sagartzazu fitxatu ginen, edo gurekin hasi zen, eta, bueno, hortaz aparte ere beste tekniko bat fitxatu ginen, Lucia izena duna, eta, bueno, momentu honetan, 3 personako talde bat daude, Juan Carlos, Lucia eta Miren, azkenean esan dugun bezala, genetika mundua asko evoluzionatu dulakoz, eta, bueno, igual beste perfil batzuk bai behar dira, teknikoak, eta hori, orduan, bueno, espero dugu behinepen atzera ez joatea. Espero dugu faltan ez botatzea, Jose faltan ez botatzea. Bai, Jose badakigu ez, plaza gizona dugula ez, garai bateko harremanak, hurbiltasuna, tratua, eta hori izan du azkene bere arrakasta, ez, pixko bat, harreman horiek egiten zituen, da harreman hori esker, lortzen zuen, ez, tekinak izatea edo zuen produktuak jendeak erostea, ez. Nik uste dut baietz, bueno, gauz asko daude, ez, importantena beti bezala lana, ez, azkenean konstante izatea, eta, bueno, Josek ere izan ditu urte asko, urtean 1.000 kilometro baino gehiago egin ditunak autoarekin, bisitak egiten eta gauz asko, eta bai, bizkat esaten duzun azkenean lanarekin, gauz batekin, gero igual aldatu dela pixka bat, edo hasieran beti lan komertziala handigo bat egin behar duzu, ez? Sektorean sartzeko, jendeak ezagutzeko, eta, bueno, gero denborakin ezagutzen dizutenean, azkenean seriotasun bat eman behar duzu, jarraipen bat, gauz asko, ez? Baina beti esaten den bezala, hasierak, niretzako hasierak izaten dira zailenak, ez? Orduan, bere momentuan hor asko borrokatu da. Bai, gero gaur egunean ere, teknologi berriekin gauza asko aldatu da, ez? Azkenean, internet dela medio eta sortu diren plataformak, sortu diren web horriak, sortu diren aplikazioekin, dozein personak, dozein konsumitzaileak eskura du, dozein produktu ikusteko, ezaugarriak,
kontaktua, bai ez, erreztu asko ez azkenean salerosketa hori dana ez. Hori da, bai, gaur egun adibidez, mundu hortan Asian munduan eta beste parte batzuekin konparatuz edo, nik uste dut gaur egun abeltzainak asko modernizatu direla eta adibidez guk ikusi ginen bere momentuan, orain dela urte batzuk, beharrezkoa zela web orria ongi lantzea, web orri berri bat egitea, zertaz hori azkenean informazioa da oso dinamikoa eta asko kontrolatzen dute, orduan ez dugu deus egiten bezero, ganadero batei katalogo bat utzita, zertaz gauzak egun batetik bestera asko aldatzen dira, orduan beraiek kriston informazio pila bilatzen dute interneten, dena kontrolatuta daukate zenbakia gauz bat este, eta hori zen bai bere momentuan gure intentzioa, ez? Hortan, gure edo esatizut, adibidez Jose eta lehenagoko albaitaritza hasierako jendean intentzioa, bizkat albeltzainei erakustea, laguntzea, efizientzia bat bilatzen, eta hortik joan dira gauzak. Eta garbi dagoena da, genetika mundua abiadura oso azkarrean ari dela eraldatzen, ez? Ez dakigu zerte itxiko garen, baina etorkizuna hor dago, ez? Etorkizuna badakigu abeltzainak profesionala direla, berein lan oso ongi egiten dute, baina batipat genetika baliatzen dute, etekin gehiago ateratzeko, beraien ikuiluari edo beraien haziendari eta ez dakigu zer etorriko den, ez? Alde hortatik ez. Hola da, bai, pixkat gauz batzuk hori, ikusi dira, edo pixkat nondik joan behar diren gauzak, ez? Baina, ez dakigu ze pastuko den, azkenean, gure sektorea beti modifikatzen doa, ez? Eta, ikusiko dugu nondik heldu diren gauzak, ez? Beti beldurrez gaude, gero eta abeltzain gutxigo gelditu behar direla, gero eta zailago dela, baina guri positiboak izatea gustatzen zaigu eta hortan segituko dugu. Bai, jendeari goratuko du pixka bat, albaiteritza azkenean zuek haziendarekin lan egiten duzu batipat, ze azpi sektoretan, edo ze hazienda motakin gehien bat. Azkenean guk lan egiten dugu esnezko behietan, haragizko behietan, arditan zerbait eta zalditan pixkatxo bat, ez? Mugimendu gehiena esnezko behietan egoten alda, ez? Gaur egun, baina, esate izut, haragizkotan asko egiten dugu eta hortan gabiltza. Bai, zentratuaz pixka bat adibidez Elizondoko denda honetan, alde batetik nekazaritza eta abeltzantzarekin zerikusia duten edozein produktu iaia bertan erosten alda, eta gero ere baliatzen da ere botikak, ez? Botikak bertatik hartzeko beti ere albaitiruaren rezeta izan da, ez? Hori da, bai. Oain dela esate izut, temporada bat, urte batzuk, gainera izan behar den bezala, ez? Administrazioa serio jarri da, botiken asuntoa da hori, bere trazabilidadea edukitzeko eta errezeta beti gaur egun denek ez gu bakarrik denek sinatzen dute online, esan dezagun, eskatzen da, edo zuzenean ganaderoan aldetik edo dendetatik, albaiteroek repasatzen juzte errezetak eta ongi badaude, ezagutzen badute ganaderoa eta ados baldin badaude, sinatzen dute, edo orduan hortan gabiltza eta hola izan behar du. Horrek gero eta jarraipen gehiago edukiko du. Bai, eta produktu aldetikan, albaitaritzako dendan aurkitzen diren produktuak, aurkitzen aldeen gauzarik berezienak, garrantzitsuenak, beharrezkoenak, saiatzen zaretezuek helarazten, ez? Gero ere badakigu zakurren gremioa, izako zakurrak eta tirada handia duela eta hori ere zerbitzu bat eman martzei, ez? Hori da, azkenean dendatan da, bizkate urteetan joan da gauza aldatzen, ez? Ez dakit nola esan, ez? Adibidez esne behiezko ikulu asko zeuden orain dela urte batzuk, txikiak zirenak, eta ganaderoiek ohitura gehiago zuten bere momentuan dendara etortzeko, erostera, eta hemen Irurzunen hola izaten zen, ez? Da hori denborakin pixkat aldatzen joan da, eta gaur egun pixkat adibidez abeltzainak eskaera
protokolizatuak edo egiten dituzte, saiatzen gara saiatzen gara gure medioekin eramaten, ez, beraien etxera. Orduan, dendako bezeroan perfila aldatu da pixka bat, ez, eta bai, gehien etortzen dena, izaten da, gehien esan edu zakurrentzako gauzen bila, edo beste sektoreko edozein gauzen bila, hori esatizu, pixka saiatzen gara, denetatik edo posible dugun guzia edukitzen, zerbitzu orokor bat emateko. Oso ongi Julen, ikusten dugu albaitaritzak, lan handia induzue, eta jarraituko duzuela lan handia egiten badakigu, profesionalez osaturiko talde handi bat osatzen duzue, eta lehen aipatu dugun krak hori Jose Etxezurieta hemendikan dugu, beretzat Oiartzundik Elizondo etortzea paseotxo bada, ez, azkenean egin ditu kilometro pila horiekin, eta jarraituko dugu pixka bat berarekin solasean, eta pixka bat bera gurtuko dugu opor luze hauetarako. Eskerrik asko Julen. Bale, zuei, eta hori, Jose buruz hori esatean, nik uste, kostatuko zaiola pixka bat hainbeste mugimenduko bizi, osalaneko bizi eraman da gero, orain bizi aldaketa bat edukitzea, baina, gustora hartuko du, eta nire partetik, esan nahi dutera, guretzako, guri asko lagundu digula, eta faltan botako dugula. Oso ongi jarraituko berarekin. Ikusten duzue, oraingoan Jose Etxezurietarekin gaude, aurpegia opor, luzaroko oporrak hartu ditu eta ikusten zaio aurpegian, merezitako opor luzeak, Jose, eta pixka bat goratuko dugu, ez? Albaitaritzaren barruan, noiz hasi zinen da nolatan edo izan duzen dana? Pixkat astapenak hemen azkeneko entrevista, eskarrik asko inegi, hemen hasi zen baitare, lehenengo deia, gari hartan 86an Jose Manuel Azurmendi izan lehendakaria, eta deitu ziaten, gari batian profesionalki ere guruzatu ginen, eta horregatik izautzen zidan. Eta hemen bazkaldu nuen, da lehenengo aipamenak intzizkian, zelan klase zan, eta ze erronka zurketen aurrean, eta ia pentsatzeko, eta pentsatu nuen, eta hemen nago, hori da, orduan, Jose Azurmendi horrek begi hona izan duzuen ez, fitxaje ona eta esaten aldugu ez, guztiz profesionala eta zure lanari entregatu ebilizarela ez? Hori pixkat, beti danik ni ere baserritarren familia naiz, esne behiak izan dituen garai batean, eta beti txikitatik beti sakrifizio, lan filosofia hori beti izan dugu barruan, eta famili barruko lana, eta hori, eta pixkat holaxe sentitu naiz albaitaritzan. Sartu zinen eta Julenek aipatu duen bezala ez, azkenean, ikusten zenuen sare bat inbartzela pixka bat ez, bazela nun ibili, nundi mugitu eta hor zen zure erronka. Hoi da, utxetik hasi ginen, pixka Nafarroan hemen albaitariek baita zuten, hasia jartzen zuen, baina, atzen zer gehiago, publizitate pixkatein, da gero azken ez hori kotxe hartu, eta Kataluniara, bestera, eta askotan garai batean listeinaten izaten horri horietan ikusten albaitarien nuntziren, eta da kaso egin, eta horrela hasi ginen utxetik ezateko, utxetik. Milaka esperientziez, milaka bizipen, momentu oso polita, momentu txarren bat ere seguro, bizian den bezala. Eta katxak eta urrats faltsuak eta holako zere, pixkanaka, holese ikasten da, ez? Iritsi zen azken urteak, ez? Bazenekin jubilazioa hurbiltzela, eta batean genetika behitzen zenuen ere, eta esango zenuen ez, hau ez da nik ezagutzen nuena, ez? Guztiz aldatzen ari dau, eta auskalo noraino iritsiko den, ez? Pixko bat, sumatu zu ez, hasiera hartatik, gaur egun arte, izugarrizko bilakaera. Badakizu, denatan bezala, teknologian da sozietatean, eta hemen gure inguren dena aldatzen ari da, oso azkar eta velozitate handian, eta azkenean teknologia hori baita ere pasatzen duzu nekazaritzara eta abeltzaintzara, eta bestain beste, eta egia zen guaz eginen aztapenetik oraina, ez dagoa
behiak eta pertsona daudela tartean, beste guztietan nik ez dut aldatu egin dela, bai. Eta, behiak ere, garai hartako behiak, eta gaurrengo behi bat ikusi ezkero, punta-puntan diren hauek, ez dute zer ikusirik ez, esan ematen dutela, lauan kata dutela, baina gainontzean... Eta abeltzainen baita ere, lehentasunak, momentu enten, behien garai batean zen, ez nege joa intzala, eta grasa pixka gixo, proteina gixo, eta kitxo, baina ja beste dimensio batean nahi galanean, Zeu ja esan dugun bezala ja jubilatua, lan azkarki egina, eta atzetik Julenek aipatu, ez? Beste taldetxo bat geratzen dela, konfiantza osozko jendea, eta, zuginiko bidea seguru jarraituko dutela aski ongi, ez? Ez da, garai batean, beste modu batean egiten genuen lana, baina gauza, lehen esan duen bezala, enpresa mundua eta abeltzainen mundua aldatzen nahi da azkarki oso bizkor. Eta orduan jauen sare sozialak eta zerak eta teknologiak gainditzen ari dira, eta taldea egokitzen nahi da baita ere hortara. Ni garai batean modu batea egiten nuen lana, helburu hori lortu da, esate bat dago, obetexio edo ukerxio, nian lortuta dago, eta hemendik aurrera beste modu batera inberda lana, eta hortarako daude pertsonak oso ondo prestatuak, eta ni uste dut Espainia mailan onenakoak izango dira. Esaten aldugu jubilazio ere momenturik egokienan ere hartu duzula, ez? Pixka bat inflexio puntu bat bezala eta momentu polita. Sentidu batean bai, zatik ja, esate ziaten bezala batzuk, kompetentziko batzuk izan diren, azken mohikanuan nintzela, eta, holaxe gertatzen nahi da, bai. Songi, Jose, gu posten gara zu osasuntxu egotea, nahi duguna disfrutatzea zure jubilazioaz, eta eskerritzak besterik ez zuretzako beti prest ondu zara elkarrezketak egiteko, pandemia garaian teknologiaren menperatzen zenuen, zure mugiko horrearekin edo bideokonferentziaz ere elkarrizketak egiten genuen, eta esan dakoa disfrutatu eta mila esker. Nik zueri ere baita eskerrik eman, zuekin etxan bezala sentitu izan duniz beti, eta eskerrik asko albaitaritza ematen zuten lehentasunengatik eta preferentziagatik, eta eskerrik asko nirekin izan zuten begirunengatik. Ongi izan. Eskerrik asko. Beti arte. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Albaikideren atalean gaude, eta gurekin Oier Usandizaga albaiteroa dugu, eta Oier, beti ere, gai desberdinen inguruan solasten zara, eta prebentzio, askotan albaiteruek prebentzio hitza aipatzen duzu, eta gaurkoaren ere prebentzioaren inguruan solastuko zara, eta batipat prebentzioa erditze garaiari begira, ez? Bai, gure eguneroko lanare pixkat aldatzen junda, sektore aldatzen jundan bezala, eta, leheno izaten zen suak itzaliz ibiltze ginen, ez? Arrazoa sortzen zela, jun, diagnostikatu, soluzionatu, eta, oain ere egiten da, baina egia da, gero eta lan gehiago egiten dela prebentzioan, ez? Arazoak iritsi baino lehen, aurretikan, nolabaiteko protokolizatu, analitika batzuk, azterketa batzuk eta, arazo gero etorra daiteken zuoi pixkat ebitatzeko tal, ez? Iruditzen zaigulako lan egiteko modu hori dela, ez? Albaldin da arazoak eragotzi, eta gero aparte, gaur egungo lege berriekin, botikan legeekin da hori, nolabait ere lortu behar dugu, botiken erabilera eta asko geistea, eta hori gesteko modu bakarra prebentzio izaten da, ez? Piskat gaur aipatu nahi nuen, prebentzio gisa zelan iten nahi gaden, piskat esango nuke behian erditze inguru hortan, ez? Bereziki esneko behietan, ez? Esneko behien kasuan, bere biziko momentuik, esango nuke arriskutsuenetako bat erditze momentua da, ez? Bai erditzeko momentu bera, edo erditu baino, lehentxeago edo ondorengo eguneioak, ez? Azkenean, esneko behi bat, antzutzen da, beste parke batean sartzen da, alimentazio aldatzen zaio, erditzera iristen da, arratzea barruen du, jateko kapazitatea gutxitzen zaio, beste aldetikan esneako iztu behar du, bere, esango nuke, errekerimentuen argitikoak ere gero eta handiago dire, lehen esan dugu bezala gutxio jandezake, lekuik ez duelako, derrepente erditze eguna iristen da, arratzea kentzen zaio, bazka aldatzen zaio, lekuz aldatzen da, orduan dire hor egun batzuk oso estresantea behientzako, eta benetan oso arriskutxo dienak, eta nola esango nuke, laktazio hasiera hortan, arazo asko eman ditzaketenak, ez? Orduen, gure helburua da, ez ibili erdi ondorenengo egun horietan nolabaitei behia horri, nolabait buelta eman nahian, baizik eta lehenagotik, ja behi horri egin bertzezkion manejuak edo gutxinez
protokolizatu nolabaiteko analisi edo azterketa batzuk aurreratzeko etorri ditzazken arazo horiek, ez? Bai, garai batean, itezen zu diozun bezala, sua itzali, ez? Eta hor sortzen ziren bapatean ja arazoak, eta arazoak bilakatzen ziren. Eta askotan, iristen zara berandu, azkenean sua askotan pizten da, baina ja ezin da ikustuzu, behi asko jute ziren, hiltegira edo oraindikan juten dire, behar baino gehiago, ez? Prepartoan kasuan aldatu den kontzeptua gainera izan da, behien laktazioa ez da hasten gertitzen den momentuen, hasten da antzutzen den momentuen. Berez laktazioa hasi behar dugu, behia antzutzen delaik, konsideratu behar dugu urrengo laktazioa horrazten dela. Zertarako, bere antzu egon den, seka egon den periodo hortan, behia ahalik eta hobeto egonez, haragi galdu gabe, komodo egonez, eta bereziki preparto ditzen zaion epoko hortan, ez? Prepartoa da, umatu baino, 21 lehenagotik, ez? Prepartoan oso garrantzitsua da, behiek, adibidez bain udaran ventilazio naukitzea, temperatura hona izatea, ura edukitzea eskuragarri eta urgarbie, ezateko leku asko izatea, lasai egoteko, eta janari aldetik, alde barretik behar dute, janari oso fibroso bat, hausnarrata eta baita pantzatare, hori beteta eta hausnarra ondo egiteko, baina bestaletik lagundutare bai nolabaiteko pentsu nahiko energetiko batekin beraien jateko kapazitatea gutxituta dagoelako, eta esango genuke kantitate gutxiagotan jan behar duelako energia desente, ez? Ze bentaja dugu prepartuan? Geota landu direla protokolo batzuk egin dezakegula miatu behi horiek ongi dauden edo ez. Azkenean behi horien arazo printzipala umatuta gero izango da ez dutela energia aski jaten eta behar dutena, esango nuke ez dutela jaten beharraina eta ez dutela konsegitzen duten energia eta horrekin sartzen dire azetona edo eritasun batzutan. Eta gero izaten da kaltzio metabolismoa ere, oker jute zaie eta behi eroriek eta lehen epatuko nuen su horiek, ez? Prepartoan dugu bentaja, desarrollatu dire prozedimentu batzuk, bai odola ateraz eta egun konkretu batzutan analitika batzuk eginez, eta kaltzioan kasuan pizteko analisi batzuk eta egiten, ja baldin baditugu parametro batzuk, eta hor oinarrituz, indezakegu ikuilu bakoitzean landu, egokitu lekuak, edo razioan aldatu, edo zenbait produktu prebentibo erabili eta holako gauzak, ez? Bai, ez dakite gaur egungo abeltzainak oso profesionalitazatua dagoen horretan, baitu leku egokituak, umatu behar den, erditu behar den behiarentzat, pixo bat kontzientzia hori sartzen ari da edo kostatzen da? Printzipioz geota gehiago egide. Azkenean bereziki ikuilu berritan eta lenguak ere, esatuntzun bezala, abeltzainak geota profesionalagoa dire, eta gerota esango dizuke ikasiagoak edo nolabait ere batzuk hori ez, adibidez ingeniero agronomoak ikustituzu, esaizut, nunbait ere teoria ikasi dutenak badire, ez? Orduan, jende horretan ikustituzu, lokalak ere diela egokitzen ikuste dutelako diela puntu oso importanteak bere ikuilo barrenean, ez? Adibidez, gaur egun ez da bat ere arraroa, antzutzeko lote bat izatea, preparteko lote bat izatea, umatzeko box bat edukitzea, inkluso kasu batzutan lehenbiziko egunetako beste box bat izatea, jendeak aizaio balore asko ematen, porque garbi da ona da, nahi badugu behiek, kasu honetan esnea ematea, klabea da behia ongi egotea. Ez dana posible da behia edozein lekutan eduki, edozein alamodu zenban jaten, eta nahi izatea arek esne asko eman, ez? Garbi da ona da, behia ongi baldin badago, esnea ematen du, ez badago ongi, ez da manerik. Eta horretaz gain behiaren osasun bera, ez egite ematen diren kasuak arditze garai hortan, behia bera hiltzea edo horrelako arazo larria. Eta bereziki ondorengo arazo metabolikoak, ez? Azkenean eskasi energetikoan daun behi horrek azetona desarrollatzen du, gibela dainatzen zaio, ez da esnea ekoizten ongi hasten, ez du ongi jaten, orduan nolabaiteko zirkulo bizioso batean sartzen da, askotan ez da animalia hiltzen, baina ez du bere errentagarritasuna ez dago berberatu, eta ikusten dugu diela behi batzuk hartza badugu gero bereien historiala, ongi onden behi baten onduan, batik endu behizkiozu 3 parto, horrek seguraski igual 2 ingoitu eta justu, ez? Orduan gaur egun garbi oki behar da, ekoizpena aldetik, ez dela ekoizpena bakarri bezik eta animaliek denboran ere iraun behar dutela, ez? Bestela izango zen, igual ez da ejemplu ona, baina urtero kotxe bat aldatuko bazen bezala, ez? Gult denok gustora biliko gineak urtero kotxe aldatuz, baina badakigu, ez dela posible, orduan zein behar dugu, bere revisioak eta barrekin mantendu ahalik eta luzeen, ez? Eta ziendakin ere, hori hortaragoaz, ez? Bai, erditzeak
ikuiluetan maiz ematen diren egoerak dire, ezagite ikuiluaren tamainaren arabera aldatuko da noski, baina ezagite maiztasunarekin erditze bat gertatzen alden ikuilu Bueno, hor badire bi mundu, ez? Alde batetik dago araiko behiak eta esneko behiak, ez? Ni solastu naiz pixka esneko behietaz, baina, bueno, esango genezake zorren fin, baina araiko behietan ere, importante dela bere prepartu bat egitea, bere antzutzea, bere bazka, eta barrez, sortzen dien ahatzeak vitalidadeak izateko, ondokoak eta ongi botatzeko, eta barrez. Garbi da, beti arazo gehiago izaten dela araiko behien kasuan. Alde batetikan, razaz bautelako predisposizio gehiago arazoak izateko, tamaina aldetik eta bar, eta bestaldetikan, behi pintotan, esango genuke, abeltzaina bera, sensibilizatzen gehiago da jarria, behiek milatzen gehiago dute kostumbre gehiago, eta gero aparte, aziz esatuen erabilerakin, adibidez ahatzen tamaina asko jaitsi da. Orduen gaur egun, tokatzen dire behi pintoetan ere parto batzuk aldeten ditu beharrak, baina esango genuke azken 10-15 urteetan asko onera evoluzionatu dela hori. Bai, eta beti ere genetikak zuk diozun bezala badu zer esana, eta genetika munduan zer esana duna, orain dela gutxi agurtu dugun Jose Etxezureta zuen lankidea, ez? Bai, Jose izan da nik uste albaitaritzako, eta da, ematen du, beti despeditzen gara lekola bat jubilatzen dela, ematen du desagertu behar duela lurretik, eta Jose segituko du izaten albaitaritzan parte oso garrantzitsua, hala izan da, eta segitzen du izaten, egia esan berari askotan dira plazer bat izan da berakin lan egitea, porque beti izan da gizon bat, guain jubilatu den arte, lehengoazten ere beti gauza pentsatzen, gauzekin nahian, eta beti bilatuz gauza berriek, eta entusiasmo hori, denogaren kapaz mantentzeko jubilaziona ailatu arte, beti ilusioakin, beti laneko gogokin, nik uste horrek eman da unibitzat inbidia handiena, lortzen dugun besteok ere, eta, ez da, Josegatik ez dut gauza handik esatek, esango ez dut albaitaritzako, ez garrantzitsuena, oso partaide garrantzitsu izan dela, eta segura eski albaitaritzen egongo bain gauden lekuen, Jose ez bazen tartean gurekin ibili. Oso ingo jar, zuri ere eskerrak eman, beste behin azalpen hauek emateagatik, eta ongi segi, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu, eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.